Kaixo artistak, presaudete orain dela pilo bat urteetako eskola batera sartzeko? Beraz, sar gaitezen. Begiratu zelako eskola. Begiratu non esertzen ziren. Nola esertzen ziren. Hemen mapak zeuden. Asturiasen nago. Hau Asturiasen begiratu mapa. Newton. Begiratu zelako liburuak erabiltzen zituzten. Begiratu zelako liburuak. Wow. Begiratu mapak, begiratu irakaslearen maila, gusten? Zorrozkilloa, ala zenbat gauza, eta hemen? Haiek idazteko, gustatzen zaizue? Beno, ba, gogoratu hauetako gauzak museo etnografikoetan ikusten direla. Beste bat arte, zapatak jarri berriro, eta txama.